Bibliotekak liburu biltegi soilak izatetik haratago dauden lekuak ditugu historiari erreparatzen badiogu. Gauza ugari esan nahi izan dute jendean itzentzat. Michel Foucault, filosofoak esaterako, boteraren monumentutzat zituen, eta marxistentzat emanzipazio tresna lirateke. Liburutegiek bada mendebaldeko gizarteetan eta bereziki kulturreremuan funtzio garrantzitsua bete izan dute. Koldo Mitxelena liburutegiaren 25. urteurrena dela eta, erakusketa interesgarria antolatu du kulturguneak gai horien inguruko hausnarketak bideratzeko. Biblioteka eta jakintza izena du. Bibliotekak gaur egun gure gizarteak bezalaxe, eraldaketa prozesu sakon batean murgildurik dira. Teknologia berrien eta mundu digitalaren edapenarekin, beren izaera aldatzen ari dira nolabait. Baina zehazki, nola eragingo dute aldaketa horiek guztiek? Liburutegian ideia klasikoa baztertu beharrean izango algara. Artxibategiak, ezagutzaren metaketa eta desagertzea, jakintzaren hondakinak, itzulpena eta zentsura, edo dokumentatzeko eta sailkatzeko euskarriak irudikatu dituzte besteak beste, erakusketan parte hartu duten artistek. Guk, horietako birekin, Maider López eta Xavier Erkiziarekin hitz egin dugu. Koldo Mitxelenako 6. aretoa sartzen denean utzik dagoela ematen du, baino testua espazioa okupatzen du, bai soluan, pareta eta sabaietan zabalduz. Testuak leku hortan dauden elementu guztiak sailkatu eta izendatzen ditu. Da espazio bat bere burua aurkezten duena. Liburutegietako liburuak sailkatzeko sistema unibertsala erabiltzen da, CDU izena daukena. CDU sistema jakintza sailkatzeko sistema dezimala da. Eta beraz, CDU jarraituz, espazioan dauden elementu guztiak sailkatzen egondu naiz, eta ba, saiakera hortan, guztia sailkatzeko saiakera hortan, ba, pieza umoretsua bihurtu da. Proiektua erakusketaretoa eta liburutegia harremantzen du gure ingurunea izendatu, sailkatu eta definituz. Era berean, esperientziari esartzen dizkiogun mediazioak agerian jartzen direlarik. Bueno, nire erakusketaren arduradunek enkargoa egin zidatenean, nik zuzenean, bueno, soinuaren munduan egiten dut lan, orduan liburuetan bilaka asteko intentzio banuen, baina zuzenean logikoki fonotekara inoen salto. Eta fonotekan hasi nintzen begira zer zegoen eta zer etzegoen. Eta konturatu nintzen, eta nahiko gauza normala da lekuan nintzetan, baina bazeudela munduko hainbat herrialdeetako garbaketak eta euskaldunak ez hainbertze, nagusik ezarrenak. Orduan, bueno, instalazioen bidez egin izan dudana da azaleratu zer gertatzen den euskarazko garbaketa zarroiekin, oain arte ezagunenak ezagutzen denen zarrenan 1900 urtekoak dire, baina garbaketa zahar guztiek non dauden eta zergatik ez dauden liburutegian. Proposatu nien ere bai, Koldo Mitxelenako egiki, ez soilik instalazioa egitea, baizik ikerketa lan bat egitea. Ze ikusten nuen grabaketa horiek lortu egin martzirela, joan martzela grabaketa horiek dauden tokitara, jakin non dauden, zegoeretan dauden, zergatik ez diren iristen, lizentziak eta bar, eta bar, eta bar, ez gauza mordo bat hor. Orduan, bueno, azkenean egindako ikerketa lan guzti hortatikan erabiltut bi ikerketa kasu, dela 1900ean Leona Zulei izeneko antropologo batek Parisen egindako grabaketak, orain arte ezagutzen diren euskarazko lehenbizikoak, eta gero Rudolf Trebitsch izeneko Bienako bertze etnologo batek Euskal Herrian zehar, hor jabai, 1913an egindako grabaketak. Grabazioen egoera anormala edo azaleratzeko
egin izan dudana da, alde batetik, liburutegiko fitxategiaren formatoa erabili, baino kanpo bat gehiago gehituz edo informazio bat gehiago gehituz, da isiltasunen iraupena. Nik egin dudana izan da grabazioak hartu, hitz guztiak kendu eta soilik isiltasunak erabili instalazioa egiteko. Kuriosoena da isiltasunak ere copyrighta daukatela eta nahi izan da ere ez direla gureak. Bueno, dokumentazio guztien, edozein dokumentu eta artxiboen atzean dago politika bat. Politika bat, erakunde bateke eragiten duena, edo dokumentazio horren edukiak bertan ere labet azpimarratzen duena, badago dokumentazio sensiblea, badago dokumentazioa publikoen bardena, badago dokumentazio inuxentea, badago dokumentazio manipulatua. Azkenean dokumentazio guztiak, uste Benjaminek hori erraten zuela, Walter Benjaminek, ez, dena da violentziaren dokumentu bat, ez? Eta kasu honetan are nabarmenago edo soinuen atzean guk nolabait uste dut galdu dugula gaitasun ere bai soinuen atzean irakurtzeko edo soinuen lerro artean irakurtzeko, ez? Literaturan edo testuetan egin dezakegun bezala, ez? Gauza bat idatzita dago, baina horren lerro artean gauza gehiago irakurri ditzakegu. Baina soinuen kasuan pixka komplejuxeagoa da kontua. Horren instalazioak azkenen helburu hori du eta horregatik dauke izenburu hori eta gaina ingelesez, ez? Alde batetik arroztasun hori adierazteko, baina bait ere azpimarratzeko soinuen atzean ze beste historia dauden, ze beste politika dauden, teknologiarenak, copyrightarenak, lizentziarenak, egilearenak, distribuzioarenak. Artxibo bakoitza dauka historia bat atzetik, eta hori da azkenean berroa ikerketa horiek daukan gauza politeretako bat, ez? Ezin duzula aplikatu metodologia berdina artxibo guztientzako. Eta kontua da hori da, ba, nola den posible batetan harrigarria ematen du, baina euskarazko grabaketa zarrenak, ezagutzen diren zarrenak, ezin ditugula entzun, hori da azkenen errealitatea. Gero bertzetik dago, ba, grabazioiek gordetze dituzten instituzioek dauzkaten politikak, edo araudiak, edo, eta hor sartzen da berriz ere, ba, sartzen gara copyright kontuetan, eta bar. Arraroena, kasu honetan da, karo, 1900 eta 1913 ari gara hitz egiten, horiek copyrighta aspaldi pasatzitzaien eta aspaldi daude dominio publikoan, baino aler ez daude kontsultarako modu normal batean behintzat. Orduan, gara, hor irakurri daitezke nahiaina arazo, nahiaina politika oker, nahiaina ez dakit, errezolo absurdo. Niretzako liburutegiak izan dire oinarrian utxune handi bat. Erran edut, liburutegiak, bueno, nik artelekun ramazkita 10 bat urte edo lanean, eta han adibidez, audio sekziori buruzko liburutegia oinarren guk eraiki dugu, etzegulako irizpiderik, eta normalean liburutegietan soinuari buruzko liburuak ez direlako erosten. Musikari buruzkoak bai, soinuari buruzkoak ez. Txikitatik nire aitaren liburutegi eta liburuetarako mirespena jaso dut, eta liburuen artean ondo sentitzen naiz egia esan da. Nire lanak urteetan izan ditun bilakaera liburutegietatik gertu izan da, baina baita ere espazio publikoa edo esperientzia zuzenagandik. Hemen dauden aukera edo adibide bakanak fonografikoak dire. Erran dut Koldo Mitxelenak badauka disko bilduma bat, eta seguro beste zera erakunde pila batek eta liburutegi pila batek izango dituztera diskoak. Baina sonografikorek nidek edela bakarra ezango da segurazki Eresbil. Eresbilek biltzen ditulako bai argitaratuak eta baita argitaratu gabeak ere. Inkluso grabatu gabekoak ere partitura gizara. Baina berez utxune nabarmena dago. Hor, utxune benetan handia dago, inor ez delako arduratu orain arte soinuak gordetzeaz. Orduan, bueno, ba, niri tokatu zait, azkeneko 15 urte hauetan, martxan jartzea proiektu batzuk soinu horiek gordetzeko. Beraz, berriz ere, liburuen kasuan bezala, tokatu zait asmatzea. Ez? Asmatu beharri izatea, ala beharrez, nola izan liteke soinua liburutegi bat.